bigarren urtez bizikleta martxa prestatu du Sarek eta hiri elkartuko ditu, Luso eta Gernika. Biak daukate karga berezia eta esanai berezia, bai bakea, bai elkar bizitzan eta horregatik aukeratu dira. 3 etapa izango ditu eta 3 etapa horietan jun daiteke etapaz etapa, puskaka edo 3 egunetan. Antolatu da maitasunez, izena eman daiteke eguneko 20 euroko gastuarekin, otorduak eta aluak emango zaizkie korrikalariei, animatzen direnei. Eta gure aldetikan Lasarten ere parte hartu nahi dugu eta herritarrak gonbidatu egin nahi ditugu, ze udaran ez da ezer aldatzen, ez da ezer gelditzen eta presoen eskubideen alde zerbait egin nahi dugu eta egiten jarraituko dugu. Beraz, bizikletaz ere orain presoak esango dugu eta Lasartetik parte hartuko dugu. Bai, Donostiatik dator txirrinda martxa eta guk datorren ostiralean uztailaren 19an arratsaldeko 5 gutxitan egin dugu hitzordua hemen Okendo plazan, bertatik hurbilduko gea Errekaldera eta bertan 5 eta 4 Donostiatik hurbilduko zaigu esan bezala martxa eta 3 aukera dauzkagu, bat erresa Errekalden martxa hartu eta Usurbileraino iritsiko ginateke bizikletaz aukera egonik. Gero Zubietaldea paseo bat emanez herrira bueltatzeko. Bigarren aukera da Oriora joatea bizikletaz han arriskutsua den errepide estu horretan, baina kasu honetan lasai joango gea eta aukera izango dugu Orioraino bertaratzeko eta bertatik trenez itzuli gaitezke etxera edo etapa bukaeren arte Zarautzeraino iritsi eta bertatik ere trenez bueltatu. Hori da 19an daukagun aukera. Beste aukera da 3 egunetan parte hartzea edo horietako bitan. Eta hoxe animatzen zaituztegu, datorren 19an Sarerekin batera Lasarteako eta Euskal Herriko euskal presoen eskubidearen alde pedalkadak ematera.